Naiz irratian, bigarren kafea. Egun eta ongi etorri bigarren kafera, gaur da demoraldiko azken saioa esaten ari gara, beraz, bai, apur bat triste bagaude, baina ez dizuegu gezurrik esango. Atxeden hartzeko behar ere badugu, edo badute batzuk. Irailean eman genion hasiera 6. denboraldiari, irailaren 9 hain zuzen ere. Euskal Jaiak Zarautzen, Hondarribiko alardearen ajea, Kontxako banderen ospakizunaren biharamuna, baina gu hemen txintxo. Eta hementxe izan genuen Palmira Dual Jimenez, kera elkarteko ordezkaria, emakume hijitoen alduntzea eta hijito herriaren aurrerapenaz hitz egin zigun, topaketa pedagogiko eta feministen arira. Egoak ebak iban izkion neria izango zen ez zuen alde egingo baina horrela etzein gehiago txoria izango eta ni txoria nuen maite. Eta beroketa ariketa horiek egin ostean, Donostiako zinemaldira joan ginen. Urtero bezala, Donostiatik irratsaioa egitera eta zinemaren munduan gertatzen dena kontatzera. Jon Elaspiur, Peio Gutierrez, zinemaldi alternatiboko kideak, Miren Gaztainaga, Jon Ibarretxe eta nere Falagan, Paul Urkijo, Izarugari izan ziren naizek Zurriolan duen estudiotik eta estreinaldiekin gozatzeko aukera izan genuen. Antxe egon ginen zinemaldiak iroten zuen bitartean, ezak izema pelikula ikusi genituen. Azken romantikoak, Ciento volando, Sin pan ni postre, Erreplika, Marco, Esto no es Hollywood, hori bai, Euskaleko espene presentzia handiagoa aldarrikatzen jarraitu behar dugu. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. Zinemaldia amaituta gure ohiko estudiora itzuli ginen eta urriaren batarekin kafearen mundu eguna ospatu genuen. Bigarren kafean, nola ez? Azkeneko hamarkadetan herrialde bakoitzak egun desberdinetan ospatu du kafearen eguna, baina 2014an kafearen nazioarteko erakundeko 77 herrialde ados jarri ziren egun ofiziala urriaren batean ospatzeko. Eta egun horretan hasi zen Eire gurekin lanean. Urriaren batean hemen zinen eta uztailaren 4 hemen jarraitzen duzu. Ondo zaintzen zaitugunaren seinale izango da inigo, ez? Sango nuke. Gogoan dut, bai, Iker Sanzinenaren kaiakera igo ginen, Maialen Teiabidek Zuribeltzesko teklak sekzioaren lehen kolaborazioa egin zuen, eta BookTok fenomenoaz aritu ginen, eta bai, gaztaren presentzia behar zenuten TikTok azitzaiteko.
Palestina izan daiteke, denboraldian gehien aipatu dugun hitzetako bat, urrian urtebete bete zen Israelek Gaza gau eta egun bombardatzeari ekin zionetik, eta irratian gertakarien jarraipena egiten aritu gara. Tamalez denboraldia ere genozidio betean amaituko dugu. Azaroan Valentzian denboralek 200 hilako eragin zituzten, eta bertan voluntario gisa izandakoekin hitz egin genuen. Eta azararen 25ean emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako egunaren 25. urteurrena ospatu genuen. Tira, ospatu ez da hitza, urtean eraildako eta erasotutako hainbat emakumeren historia kontatu baitken izkizuen. Dena, hala ere ezin kontatu, egunero izaten ditugu eta sexu erasoak. Si me matan cuando me encuentren, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños que como todas crecí con miedo y aún así salí solita. Eta abenduan urtero bezala Durangora joan ginen. Landako gunean gure estudio txikia eraiki genuen Durangoko liburu eta disko azokan egon eta bertako sortzaileekin hitz egin ahal izateko ze bereziak izaten diren egun horiek. Leire Bargasek bihotz museo bat aurkeztu zigun, Fermin Munarrizek artefaktua, Itziarotegik ez dago utzi nuen lekuan, ipuin sorta, Beñat Sarasolak Coca-Cola bat zurekin, ene zenbat liburu irakurri genituen denbora tarte txikian. Eta musikari ugari elkarrezkatu genituen, Bengo, Eñaut Gaztañaga, Esti Marquez, Janire Arantzabe, eta bertan ezagutu genuen Maskak taldea. Gero, hilabete batzuk beranduago, elkarrezketa akustikotara etorri ziren. Elkarrizketa akustiko ugari egin baititugu, Jon Basaguren, Maite Larburu, Maider Zigarroa, Bea Surmendi, Sara Zurza, Menturan, Janus Lester, Olaia Intziarte, Dena, Lurats, Seiren, Xendra, Idoia Surmendi, Dezu Landers, Eren Egun, Asperen, Izan Bai, Aiert, Bidelapurrak, Sertx, Maren Otegi. Indabe, Sara Mansilla, Tuka, Eneriz Furiak, Nuria, Kuia, Sukena, Ane Martija, Eki Lambert, J. Fox Quartet, Aitor Ruergo, uste dut guztiak aipatu ditugula, eta hori, eskerrik asko, hemendik pasa diren musikari guztiei plazera izan da. Eta eskerrik asko zuen proposamena bidali diguzuen beste guztiei ere. Ez da erraza denontzat tartea topatzea, baina gu badez bada ari gara datorrenerako zerrenda bat osatzen. Eta ezin aipatu gabe utzi denboraldiko gertakari nagusia. 1000. saioa ospatu genuen, hainbeste saio egin ostean, festa bat egin genuen eta toki paregabea topatu genuen Txillidaleku. Urte hauetan bidelagun izan ditugun lagunak elkartu, gure seta artelanen alboan montatu, eta handik egin genuen saioa, 1000 saio, azkar esaten da, elkarrizketak, abesti pare bat eta ondorengo pintxo jana dena izan zen ederra. Izan Inurriko kideak, arkitektura institutokoak, Mikel Txillida, Ane Urkiti eta Iñaki Soto, denetarek izak genuen, eta aztu ezin dugun kontzeptua jaio zen, kardashianismo politikoa. Ole! Aurkitzen gara, baina
daude. Ostra, hola goizean eta hotxa berotu gabe zailagoa da, Bai. Antxi idalekun arratsaleko 8 izango ziren eta hotxa dagoeneko bero-bero. Eta ez un zaiten. Eta txigidalekun bertan aipatu genizuen Habana podcasta prestatzen aritu ginela. Gaur azken atala estrenatuko dugu. Ea gustoko duzuen. Tira, eta gure amonekin ere izan genuen honen inguruan. Kontxita Beiti eta Mari Ugaldek asko dakite memoria historikoaz. Kosta ala kosta irratsaioaz gozatzeko aukera izango duzuen naiz irratian uda honetan. Festarik festa arituko dira Iker Gurrutxaga, Jon Garate eta Ireia Kanbra. 9:00 11:00 gaur beraiekin hitz egingo dugu. Eta urmuga egitasmoaren giroan ariko gara Miguel Zeberio eta Mai Aranarekin, euren azken entxegotako batetik. Eta Elia Izagirrerekin oporrak bakean ekimenaz ariko gara, arazo administratiboengatik hegaldi guztiak bertan bera utzi zituzten, baino goiz partean jakin dugu konpondu dutela arazoa. Hala ere gu jakin nahi dugu zer gertatu den eta nola dauden. Aizue, guztia urrengo 2 orduetan denboraldia amaitzeko, ez da makala. Uztailak 4 ditu gaur eta ostirala da. Ongitorri guztioi bigarren kafera naiz irratian zarete, eta gu, bagoaz etxera. Farsante bat sentitzen naiz Goiuri. Zeba. Ze, bagoaz etxera esaten du, baina bihar arratsaldean hemen izango gara. Zuekin entzuleo Keire Maia Manterola, egunon. Dindindan, Goiuri ezei zarandi, egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1015 du, goizak 10:21 minutu, uztailak 4 gu 3 urrengo 2 orduetan. Zuekin bat egiteko asmotan musu bat, Euskal Herriko txoko ezberdinetatik, denboraldi guztian zehar. Entzuten aritu zareten oiei. Gaur, denboraldiko azkena. Azken trago bat hartu, goiz xamar da oraindik. Entzuleok hementxe gara denboraldiko azkena, 1015 zenbaki borobila eta pasa zaigu Goiuri, 10:15 esatea. 10:15 zirela eta gure saioa ere 10:15 dela. Baina sarrera betean, ez digu eman, entzuleok. Egunon gaztiak diote hemendik, Ander Fernandez eraman behar dezute artista hutsa da, datorrela, iraietik aurrera, gonbidauta dago. Hoi dantza tope, gorkak egunon, 19,2 jarri dute dantzan hemen. Madriletik, ze bero, gaur hasten dira, nire udako bidaiak. Willy Fogg, oporuzain hartzen zaio zuen dantzari, bai, egia esan, ez da gato porrik, baina, tristura. Baina txip aldaketa ere eskertzen dute, txaketa kafeteroak endu eta txaketa ziklista jarri, maiota jarri, txaketa kafeteroak endu eta maiota jatzi. Liderren maiota jantzi ezaket Goiuri edo motaduna. Ze polita motaduna, Oso polita da, Julenek gorrotu du. Niri gustatzen zait. Niri ere bai. Egia da, garai batean motaduna zela, pixkatola dotoreagoa. Orain daukete joera eta Juleni horrek
ematen dio amorrua, da kulotea, zapatilla gaineko kubre horiek, Ja, kaskoa, guanteak, baita bizileta aurrekaldean doan Garmin edo prozesadore txiki hori, konta kilometrosa zena, gaur egun gauza gehiago egiten dituen hori ere karkasa motadun txurigorri horrekin, eta hor Julen amorratzen ibiltzen da. Bai. Ez da zaila Julen amorrazia. Hori da. Ez, egia esan, Egia esan. harrapatzen ari zarete Julen, denek gustatzen dute nola mutilotzan jator goxoa zela, baina, areke, bere ospina ere badu, Azken tragoa da eta Ba, maite duten tartearekin abiatuko dugu, gaurko saio hau ere, eta maite duten tarte horretan, lehenengoa Gorka Santestebanek bidali diguna, ba, Madriletik maite dute, hola, majo xamarra, luze xamarra daukagu, Kaixo egunon, bigarren kafeko lagunak, zer moduz. Bueno, ba, hau izango da nire kursontako azken audioa eta azken maiteuta. Gorkaren maiteuta segitan entzungo du, baina hau pixka txukundu behar dugu. Gorka, biali diguzu, ahots pixka bat sartu zaizu treneko zaratan, eta gaur egun hau konpontzeko aukera dagoenez. Konpondu egingo dugu, baina bitartean, Eire Maia Manterolak egingo digu bere maitedutaren aurkezpena. Ba, enekan ezer pentsauta, egia esan, baina azkena danez eta sarrera hori indeula pixkatik asturte hau errepasatzen. Ba, ez egin ere maiteuta saio hau izangoa, bigarren kafea izangoa. Goatzen naiz, lehenengo egun hortan urriak bat hortan iritsi nitzala, eta ja Inigok mikrofona horrian jarri zila irakurtzen. Eta ariketa egiten egon ginela, nahiko azkar ritzaitet, eta nahiko azkar irakurtzat ezta. Pixka moteltzeko, nola inundo. Eta ez dakit, sentitet handikan unea hanbeste gauza pasadiala, hanbeste gauza aldau diala, hanbeste gauza ikasitutela gehien bat. Sentitet, pixkat danetik ainetela, nire lekutik atena izela, ez dakit, oso guai izan da, emozioa biten naiz, eta ez dakit, ba hori, ikustet lan eburua guain, eta ikusten lan eburua ordun, eta ez dakit, ba, milaga esperientzi berri, Durangoko azokari gogatzen naiz, elkarrizketak urdurineon, elkarrizketatik bernulako, ez dakit dana, hainbat gauza gertatu dira, Bernardo Atxaga elkarrizketa bernunian ebai, horra astea zura bializin Inigokon. Eta esan nun, aia ama, eta nik ze aleu erdiot, Bernardo Atxagai. Eta jungin, eta ingenun, eta eskerrak ingenula, eta ez dakit, ba oso eskortuan nahola, eta oso guai esan dela, eta hoxe. Bertxio asko den aldatu ni ere bai, bat gehiago. Egunero pixka bat aztu igande hontan, bizi osorako. Edozen lekutan, galtzen duzu harima, gorputz guztietan, zauriren Ba, Eire Maia Manterola iritsi zen, bai, urriaren bat-batean, nik enuen eguna gogoratzen, baina, bai, egia da gauza asko gertatu dira, denboraldi batek askorako ematen duela. Nik gogoan dut hemen egiten genituen Sanedrin oiek labankadaren bigarren denboraldia osatzeko, gainera, suspensiaren zale bazarazu ere, eta horre ibili ginen, Irati Etxeberria, zera Imanol González Gurrutxaga, Goiuri, Eire eta Postok, eta gauza asko egin ditugu, baita norbait pixkate larrutu ere, ez, hemen ibili gara. Bai, hemen gertatzen gauza interesantinetako bat, mikrofonotik kanpoa gertatzea, ez da, etengabe. Bai, hori aitortu barra daukagu horrela da, baina izu, zer egingo diogu. Dana ezin bezan. galtzen duzu harima, gorputz guztietan, zauriren bat biztan. Edozein lekutan, zauriren bat biztan, gorputz guztietan, galtzen duzu harima. Zein da zure maite dut, Juri? Bi maite dut, prestatu ditut, konturatu nahi zelako, nire lehenengo maite duta nahiko azalekoa dela. Eta iruditu zait, azkeneko saioa izan da gaurkoa, pena zela, hain azaleko maite dut bat ekartzea. Baina, aipatu behar dut. Online erosketa bat egiten duzunean, webgune edo aplikazio baten bidez, webgune eta aplikazio askok aukera ematen dizute,
txartela ez den beste zerbaitekin ordaintzekoa. Izan daiteke Apple bat balin badaukazu Apple Pay sistema, izan daiteke leku batzutan bizuma ere orain onartzen dute webgune batzuetan, puntuak edo dana dalakoa. Eta nik aitortu behar dizuet, naizela pertsona bat, nire kreditu txartela ez dudana, nire egunerokotasunean poltsikoan eramaten. Zeba. Egia esan, nola mugikorrean, orain mugikorreko contactless hori daukadan, horrekin ordaintzen dut, zerbait ordaindu Diruatea ere hortik aldain. balin badut. Bai, dena daiteke. Bai. Diruate, horregatik, diruate, juten naizenean baita paretako diru uste esaten ditela azpitin, ez? Olako zerbait, dirua ateratzera, contactlessa mugikorra jartzen dut eta dirua ateratzen dut. Ez dakit oso seguro den hau kontatzea hemen irratia, baina bueno. Kontua da, ez dudala txartel fisikoa nerekin izaten askotan. Baina, batzutan egokiten zaidala erosketa bat egitea online. Eta orduan nire maite duta da webguneak eskaintzen dizunean aukera alternatibo bat. Hau da, webguneak esaten balin baizu soilik bida hau ordaintzeko sartu zure txartelaren zenbaki guztiak, iraungitze data, zenbaki segurtasun kodea ulertzen didazue? Bai. Hori, gertatzen balin bada, nik nola ez dudan eramaten kreditu txartela gainean, ezin dut erosketa egin. Zure mugikorrean, txartelari buelta eman dizaiokezu, eta ikusi datu guztiak. Zer? Boomer. Nola? Pixkat urteak erori zaizkizu. Zer? Ja, ze boomerra da. Zupazen ekin hau? A ber, mobilan. Osea, etorri behar du hemen, gaurten 40 urte bete dituenak, Zer? Eta nola egiten da? iriki zure txartela. Iriki dut? Zia du? Nik hori nekin, Ez genekin. Ama, orain inogok erakutsi behar digu, nola egiten da? Hori egin daiteke? Sekulako arazo mordoa konpondu izkidazu? Zuri horpegia eskatzen ari zaidara denbora guztian. Nik buruz dakit. Dena? Bai, nire txarteltan pesa asko hartu ditut Bilbon ikasten unean. Orduan, Pesa autobusak. Bai. Crossfiteatzara datu hendik. Krisi hori itzaizu iritsi hendik. Hori, 30 urten bueltan iristen da crossfitaren krisia bai. Eskerrak, Eta gero iristen dira krisi matrimonialek, diote ikerketa oso sendoek eta oso zientifikoek crossfita dela poligamiara baino infidelitatera gehien bultzatzen duen aisialdi espazioa. Eta separatzean dibortzetuen zer da, padela. Wow. Hori oso teoria sendo bat da, eta Bai. egia da. Kardiasianismo politiko aplikatzen ari gara, entzuleok. Padelana egia da. Jotezea padelea, eta daude danak 40 urteko gizonak,
Norbaiti zerbait pasa eta denen artean sarea egitea, eraz, benetan maite ditut udalekuak. Ui, meldio asko dauzkanik. And so the outside, it bashes us in, bashes us about a bit. Gertatu zaiguna da argindarra joan egin dela. Bai, Segundu bat esan da. Segundu bat. itzalialdia. Uste dut, gure estudio zentraletako lankidek baieztatuko digute, uste dut segurtasun sistemek funtzionatu dutela eta guk emisioan jarraitu dugula. Irratian bai. Irratian bai. Streamingean akaso momentu batean erori gara, baina erori gara. Nahi alkortak dio txartelarekin bakarri bada, nik ez dut inoiz erosten. Hori ba berix nik bezala xe. Lortu duzuzuk egitea ino? Bai, daukazu aplikazio bat mugikorrean izena dela kartera. Bai. Bai, wallet. Zu walleten sartze balin bazara, hor dauzkazu zure txartelak. Txoran. Horan sartzen naiz, eta hemen dago, bai. Eta goran dauzkazu 3 puntutxo. Bai. 3 puntutxo izan daukazu tarjeta zenbakia, tarjetaren xehetasunak, notifikazioak, egin dituzun azken transakzioak, guztia. Txoran, ez dut lortzen ikustea hori. Detalles la tarjeta. Osea, ez dut ikusten atzeko... Noiz kadukatzen den eta gauza guzti horiek. Nik momentu dutan hori ikustea lortu, egia da oraintxe ez dudala lortzen. Hori da behar dudana ba. Nere ordaintzeko metodo gogoena da PayPal. Bai? Bai. Elon Sentitzen Musk zarelako lasaiago? Erresegia dut zait. Erresegia da. Eta askotan indet, alezu 3 plazotan ordaindu PayPalekin. Interesi gabe? Bai, interesi gabe. Eta 3 zeatan. Eta oso ondo funtzionatu beti, egia esan. Oso ondo, horixe. Hori bai garrantzitsuagoa zen beste maite duta, udalekuena, txartelena baino. Ondo da. Feel them, and they did unfold, and the wind did fill them, and they did unfold, and the wind did. Nik maite dut xelebrea da, baina maite dut pentsatzea, gauza batzuk ez ditudala gogoratzen, gauza asko gertatzen direlako eta gauza berriek gertatu behar dutelako eta den ezin dudalako gogoratu. Wow. Hau da, espazio mugatua daukazu, garunean, gertatzen zaizkizun gauza guztiak oroitzeko. Memoria selektiboa. Bueno, selektiboa edo atzo lagun batekin izan nintzen Idoia Surmendi eta Pedro Pastorren kontzertua ikusten, Anu eta Estadioko Armaian egiten diren kontzertu horietan, eta esan kontzertu oso politia, Bea Surmendik abestu zuen Idoiarekin, Idoiak Pedrorekin, oso giro politia zegoen, belaunaldi artekotasun ikaragarrian, ikustean asko zirela Luis Pastor, Pedro Pastorren aitaren zale zirenak eta pixkat gero engantzatu zirenak semeari, familia osoak, non uste dut gurasoak entzuten zuten pastor zarra eta bestek pastor gaztea, eta horrelako gauzak, eta, bueno, han izan ginen Idoia eta Bea Surmendiren gurasoekin ere izan nintzen, goiuri, Finta Santanderreko anekdota hori gogoratuz Durangoko azokan, eta nire lagun honek esan zian, goatzezea getarin on ginela behin, getarin. Eta bai, zulan entzinean, eta geho parandan gatu zinean, dan topatu ginean, eta egia esan, nik enuen gogoratzen. Eta ez dut gogoratzen. Gogoan dut, getaian eginako parranda hori, lanera joan nintzen, eta gero nire lankide izan nien, hemen gehatuko naiz, justu giro erra da, topatuko norbait, ez dakit 10.000 pertsonekin egon nintzen gau hartan, eta goizeko ordu txikitan, lagun batzun etxera joan nintzen lotara, ze justu Jerk Ortiz gurekin soinu teknikari eta aritzen den laguna, ere antze bilen, eta etxea zeukaten, eta ez dakit zeuran bukatu nuen sofa batean lotan, eta horrengo goizean berriz ere lana genuen, eta goatzen naiz, goizean ja poteoan berriz ere ari nintzela topatzen, gau osoan topatu nuen jende asko. Orain, ze jende ziren? Ez dakit. Eta jarrak. Gehienak bai, lagun hau zuma jarra da, baina gehienak eta jarrak zian, nik ez du gogoratzen, eta esaten zian, baina ez izut lotxe ematen, da nik, esaten nahi gea, 2019an, parranda gau baten, igual ordu erdi zeun gila trago bat hartzen, enaiz gogoratzen, osea, gauza pioak gertatu ja 6 urte hauetan, gogoratuko naiz, seguraski urte askotan Idoia Surmendiren bolontan egon ginela, joela, tajuz, 3 orduz, kontzertu batzuk, baina parranda bateko zatitxo batean, nik nintzen gogoratzen, eta pixket aserretu egin zitzaidan lagun hau, baino pixkat defenditu nahi dudana da,
bizitzen momentu asko dauzkagula bizitzeko, momentu asko gogoratzeko, igual denak ezin dira gogoratu, eta garrantzitsuenekin geratu behar dugula, eta netzako politagoa izan zen, atzo kontzertu baten egotea lasai, parranda giro baten ordu erdiz egotea baino, eta polita iruditzen zait oso aspaldiko lagunekin, eta oso tarteka baldin bada ere, berreskuratzea denbora, duela gutxi 1000. Saioan ere egontzen, nera urtzaroko lagun bat, oso gutxi egoten garena, eta 1000. Saiora etorri zena, eta poza mantzidan, eta uste dut bizitzeko hainbeste daukagula, eta hainbeste bizi dugula, bizitzan, ez dakit, bizitza zukutzen dugu, eta uste dut hori gauza ederra dela, dena ezin dela gogoratu. Eta hau esan da, kontra esan bat, ze badakizu zeinek gogoratzen duten, bizitzan pasauten ia dena Oiuri. Kontxita eta Marimik. Dobre, no zibedet. Gure amonek ia dena gogoratzen dute, eta eskerrak zori guztia kontatzen digute. 1000. Saioan eurekin egin genuen izketalditxo txikiarekin egingo ditugu urrengo minutuak, ze aritu ginen eurekin memoria historikoari buruz, aritu ginen eurekin nolabait gure iragana gogoratzearen garrantziari buruz, eta iruditu zaigu beroketarik eta zoragarria dela, Habana 1927, gaur amaituko dugun, gure denboraldiko podcast kutxun honen, azken atala entzun aurretik beraz, entzuleok, zuekin Kontxita eta Marimi txillida lekuko larre zoragarrietatik. Podcast horrek bagara matza pentsatzera, iraganeko historioi gurean pisu asko dutela, askotan historia oso gertukoa ere, hola pixka trakez xamar gogoratzen dugula, eta gure iragan ezain hurbilek hori, akaso zuzenean bizi izan ez dugun hori kontatzeko ezinbestekoak izan dira gaur hemen gurekin ditugun bi emakumeak. Bigarren kafearen lehen denboraldi hartan, etxeetatik eta pandemian abiatu genuenetik gaurdaino, euren 80 piku urteko esperientzia hori gurekin elkarbanatu duten emakumeak, Lia Manin aipatzen zenuen, ura bezalaxe, eurak andereñoak, esan genienean bata besteari, bigarren kafearen bueltan elkartu nahi genituela, orduan jakin genuen, gaztarotik ezagutzen zutela elkar, irakasle izateko ikasketak elkarrekin izan zituztela, eta elkarrekin izan dutela beti bizitza hobetu egiteko konpromiso eta borrokarako sena. Kontxita, Beiti eta Marimi ugalderentzat gaurko txalorik bereziena. Kontxita, Marimi, gaur... Zuek, hola... Hausaz eta kasualidadez ezer ez duzu egiten, ez da? Ez. Beti dago egiten duzenaren atzean hausnarketa bat, bizitzaren hausnarketa. Habana ontzia ipatu dugu, gaur ez da eguna kontatzeko, baina Kontxita Beitiak oso lotura estua du Habana ontziarekin, eta bere senide bat han egon zenaren uste, ezin konprobatuarekin, ze zoritxarrez ezin dugu konprobatu, baina indizio guztiek hortara garamatzate, gaur Kontxita eta Marimi eskatu behar diegu zerbait oso zaiatena. Eta da, labur aritzea. Baina, noski, nola egin hori, hainbeste bizi duten bi pertsonekin. Ez diguzu denborik ematen eta esateko. Ez protestatu orain. Urbildu mikrofonoa onda ora, Urbildu mikrofonoa ora. Oantxe gatoz, azkeneko utxunea betetzea, oain ere. Kontxita Marimi labur-laburrean galdera eternala izan litekeena. Konturatzen altzarete, ze garantzitsua den guretzat, zuen testigantzak, zuen iritziak, gaur bizi duguna zuen begietatik bizitzea. Jabetzen zarete, badakizu hori? Bueno, pensatzen dugu pixka bat, ez? Bai, nik uste bai, ez zerrena izango dula zergatik gaizu, Lehen gabiltza denan tartean, eta orduan, seinale, bai. Zeozerren indarra bat dugula. Horregatik etorri horrelako ilusioakin, Eguna pasatzea, holako leku zoragarria, horrelako lagun maitagarriak. Baina maitagarri, eta oso ezagunak, aspalditik, eta aspaldin ikusi gabeak. Bueno, zoragarria. Zoragarria. Bueno. Mila esker. Aizue. Aguantatzagatik urte osoan. Zuek ez da gizu ez komediak izate ditugun, hau kontatu egingo dugu, Juri. Bai. Bigarren kafean dena kontatzen dugu, batzutan gehiagi. Baina, Kontxita eta Marimirekin tartea dugunean, eta normalean tarte hori izaten 10 minutukoa, irratietan bizi den, ez, gutxinez 25 minutu behar izaten dira. Eta goiurik esate dit, baina zu egon zaitezela,
Bai. Soilik zuk dakizu, Mozten. gure amonak mozten. Nik ez Goi hori ez da atrebitzen zuekin. Kontxita Marimi. Nien naiz hau sartzen eta orduan esaten diot Inigo mesedez, lanak banatzen ditugunean, Inigozuk egon behar duzu, momentu horretan, ze bestela, nik ez nituzke etengo, eta hemen egongo ginake. Ez gera konturatzen, eta jarraitu egiten dugu, ja hartu dugu martxa, eta. Ja, behin hartu ezkeo, ja jarripena, eta ordu bete, eta 2 ordu ere pasako genituzke. Bueno, batzutan jartzen dugun zerrendak potenteak dira, Zuk badakizu zer den Kontxita eta Marimirekin hitz egin esan, bueno, hilabete ontako gaiei helduko diegu. Eta izan litezke ez, kilometroak izan da, edo herri urratsi izan da, eta gero, izue, gastronomia sari bat eman diote ez dagin hori, eta ez. Izaten da. Hitz egin nahi dugu, ze, Hortuzar eta Estebanen artean dagoen tentsio horren atzean zerbait badago. Ostras! Bueno, gaur, Oiana etorri da, kaso bera gehiago daki guztia inguruan, eskerrik asko Oiana gurera biltzadatik, bide batez. Horrelako gaiak izaten dira, ez? Edo nahi dugu hitz egin memoria historikoaren inguruan, edo nahi dugu hitz egin memoria historikoaren gai honen inguruan eman den pauso txiki hontaz, baina guretzat oso garrantzitsua da familia honek hau eta beste lortu duelako. Ez zarete makalak izan, eta ez zarete makalduko jada, bikote. Asko beharko dugu makaltzeko. Haupa, Marimi, hori pensatzen. Gauza bera pensatzen denik ere. Beraz, hementxe gode. Zute gurekin kontatu, ez dugu ez esango, ez? Ez dakigu esaten. Guk ere nik iten debin beste lehen osan dezun horren. Bai, eta gero ezin det. Mikel Urdangarin bezala orduan. Indet, bakar batzutan bai. Baina Mikel bezala zu ere horrelakoak egiten dituzunean, berdin maite zaitugu. Asko maite zaituztegu, Kontxita, Marimi, benetan, asko maite zaituztegu. Oso berezia da gure irratsaioan zu bezalako bi pertsona izatea, kontatzen diguzun elkarbanatzea, gurekin, eta konturatu gabez, askotan ezkara konturatzen irratiaren pareto horietan Euskal Herria guztiarekin elkarbanatzen duzuela. Beraz, mila esker, eta gero, arroko baten bueltan, ospatuko dugu 1000. saio hau ze oso zuena ere bada. Bueno, bukatu beharko dugu sanez zorionak, lehenengo, eta gero, denai dire eskerrak, onbiste jende men aurrean, bestetan egongo dira irratian, edo atzetik, edo entzuten 2. aldin, edo 2. kafe hori, eta gaur berriz hemen zaudete denok, eta ja ezagutu gaituzue, eta guk ere baita. Eta gainera ez gara horren zarrak, ez da? Ez. Bakarrik 85 urte ditugu biok, Zora garri zaudete. 85, hori zer da? 5 gutxi da. Ni 5 datorren astean ditu. Oda momentu. Kontxita, Marimi, mila esker, zoazte berriro olkira bueltan, eta... Bueno, astindu! Haupa Euskal Herria! Haupa, gora Euskal Herria! Askatuta! Etzaio nahi gustatu belarrik itxi! Eske, onena. Ai, Kontxita eta Marimi. Entzuleok, hause 1000. saioko momentuetako bat, joango gara, aretan elkarbanatzen momentu hauek guztiak, eta saio oso ere, igoko dugu horrelakoren batean udarantzear, zuek ere gozatzeko, nahiko saio udatiarra izan zen gainera, beraz, hori ere egingo dugu, baina orain, Habana 1917 3 atala, plataforma digitaletan, Spotify, iVooxen eta leku guztietan, gure webgunean, naiz irratiaren webgunean ere, entzungai dituzue lehenengo biak, eta 3 gaur bertan ere izango duzu entzuteko moduan, baina oraintxe hemen entzungo duzue. Kafe nobelak. Habana 1917. Egun Donostia. Biztanleria zibila itsaso zebakoatzen hasi ziren atzo. Santurtzitik irten ziren goizeko izarra jatea, 319 errefuxiaturekin. Eta Habana transatlantikoa, 2326 errefuxiaturekin. Gipuzkoa, Bizkaia eta Iparreko izarra bauek eta fiskar destruktoreak babestuta, 3000 mugaraino egin zuten bidea. Bertan Royal Oak korazatuak eta Faunor Fury, Fortune eta Fire Drake destruktore britaniarrek ordezkatu zituzten, Frantziara lagundu zietelari. Egunon alperrori.
Altxa, ama zoi daukagu. Egun hartan presak atera ginen Donostiako etxetik. Matxinoak gertu zeudela eta denak hilko gintuztela esan zigutelako. Ama, arreba eta hiruron artean izan genuen guztia hartu genuen eta poltsabana prestatu genuen bakoitzarentzat gure arroparekin. Kamioietan, beste hainbat lagunekin batera, Bilborantz ihes egin genuen. Bidaia luzea izan zen, etengabe gelditzen ginen errepidea ibilgailuz eta oinez ihesi zihoazen familiaz beteta zegoelako. Denok oso urduri eta triste geunden. Bidean eraso egin gote ziguten beldur ginen. Bilbora iritsi eta kaosa nagusi zela ikusi genuen. Kaleak errefuxiatuz beteta zeuden. Batzuk eskoletan, pabiloietan, etxeetan hartzen zituzten. Beste batzuek kalean lo egiten zuten. Guk zortea izan genuen eta Aldezarreko etxe batean hartu genuen ostatu, 7 kaleetan, etxaidetaren ondoan. Haiek 2. solairuan eta gu 3. Oso pozik geunden, baina pozak gutxi iraunzigun. Gerra Bilbora hurbiltzen ari zen eta laster hasi ziren bombardaketak. Eguna aterpetatik gertu igaro behar genuen, inoiz ezpeitzen jakiten noiz gertatuko zen. Zorionez, gauez, hegazkinek egan egin ezin zutenez, etxera itzultzen ginen lotara. Iristen zitzaizkigun albisteak oso txarrak ziren. Inguruko herriak bombardatu zituzten, hala nola Gernika eta Durango, eta bagenegien jende asko hiltzela. Egunak joan, egunak etorri, jende gehiago iristen zen Bilbora ihesi. Gernika bombardatu dute. Arratsaldeko 4:00 8:00 lorden gutxietara, etengabe. Lehenengo hegazkina arratsaldeko 4 aldera agertu zen eta bomba batzuk bota zituen. 15 minuturen buruan, triangilu formako 3 hegazkin agertu ziren, oso baxu egan zijoazenak. Horrela hasi zen Gernikako bombardaketa sistematikoa, 3 ordu baino gehiagoz luzatu zena. Hegazkinak Gasteizko aerodromotik aireratzen ziren, itsasertza gainditzen zuten eta gero buelta erdi emanez, okako haranari jarraitzen zioten, Gernika iparraldetik hegoaldera erasoz. Dirudienez 3 motatakoak ziren, Heinkel 111, Junker 52 eta Heinkel 51. Bombardaketa pasazenean jendea aterpeetatik atera zen. Inork ez zuen negar egiten, inork ezin zuen ulertu zer ikusten zuen. Eguzkia sartzean, oraindik ezin zen ikusi 500 metrotik gora. Sugarrek triskantza eragiten zuten alde guztietan, eta ke beltz astun bat nabari zen. Egun batean, Andre bat etorri zen etxera, eta amari kontatu zion, gerrak irauten zuen bitartean, aurrak Ingalaterrara joan gintezkeela. Amak baietz erabaki zuen, denok joango ginela, eta horrela salbu egon gintezkeela. Gau hartan, lehenengo aldiz, ama negarrez entzun nuen. Banekien ez zitzaiola batere gustatzen elkarren gandik aldentzea, baina guretzat onena zela pentsatu zuen. Gure arrebak, 16 urte zituenak, ezin zuen joan. 5 eta 15 urte bitarteko aurrak bakarrik uzten zituzten. Nik 14 nituen, nire beste bi anaiek, Enrique Kamairu eta Ernesto Kamar. Gure 3 lagunek ere egin zezaketen. Juan Etxaidek 13 urte zituen, Maria Kamar eta Josek txikienak 8. 6 joan eta elkarri laguntzeko esperantzatan. Handik egun batzuetara, 1937ko maiatzaren 20an, tren batek Bilbotik Santurtzira eraman gintuen. Ama eta arrebaren arteko agurra oso triste izan zen. Denok egiten genuen negar.
banantzera gindoazen eta azkenekien berriro topo egingo genuen. Eta azken besarkada eman zidan. Kaian Habana genuen zai, urrutira eramateko, oso gutxi ezagutzen genuen leku batera, Ingalaterrara. Gogoan nuen eskolako mapa batean ikusi nuela, uharte handi bat zela, baina besterik ez. Beste bizitza bat bizitzen ari ginelako sentsazioarekin igo ginen ontzira. Ene, itsasontzi handi horretan egotea. Nora gindoa zen eta zenbat denbora egongo ginen jakin gabe. Nun lo egingo genuen ez jakitea, nabigatzea eta itsasoaren erdian egotea zertzen ez jakitea. Pasabidean gora gindoa zela, atzera begiratzen genuen behin eta berriz. Ama asko zeudenan, besoak etengabe astintzen zituzten. Ama, ama, ama. Agur, maiteak. Benito Gómez Juan, Benito Gómez Ángel, Benito Gómez Fausto, Osaeta Brizuela Adela, García Rodrigo José Luis, Obregón Sáenz Aurora, Velasco Bayona Isabel, Velasco Bayona Manuel, Aurrekoetxea Fernández María Teresa, Oiokegi Olaizola Francisco. Handia zan ontzigura, baina nainbeste aur ginen, jainkoari eskerrak aizpa alboa noela. Kabina bat eman ziguten eta hantxe sartuta egon ginen, aspertu ginen arte. Ezin egona handiegia zen eta kanpora irten ginen, ea norbaite jateko zerbait ematen zigun. Ez genuen geure kabina berriro ikusi. Ume gehienak bezala lurrean etzanda egin behar genuen lo. Geure berokiak estalki bakarra. Aizpa botaka hasi zen eta berokia zikindu zitzaion. Josi eta josi ibili zen gure ama beroki ederrura egiteko. Eta lehenengo gauerako zikina zegoen. Pentsa nola diren gauzak. Ura zela nire kezka nagusia. Berokia ikustean amak herrieta egingo zigula. Bagindoa zen beste herrialde batera bizitzera. Eta nire kezka trapuzikin bat zen. Baina horrela behar du bizitzak ez da. 7 urteko ume baten kezka bakarrak. Hori behar luke izan. Han hemengo herri eta txikiak, eta ez etengabeko bombardaketak. Gogoan dut ontziratzean soinean generaman bakarra poltsatxo txiki bazela, arropa gordetzeko, baina ontzian janari asko zegoen, asko. Bilbon oso diru gutxi genuen, eta barkuan ogi zuria eta txorizoa ikusi nitunean, ura poza, zoragarria zen. Goze naiz eta barkuan txorizoa dago, sinesgaitza zen. Kabinako kide batek goze zela esan zuen, eta ogia nahi zuela. Beraz, bila jo nintzaion eta itzuli nintzanean nire oatzea joana zen. Beraz, bidaia osoa ontzi gainean eman nuen, izugarri gaxorik nengoela. Zenbat ume! Sekula inbeste ume elkarrekin ikusi gabe nengoen. Ez da eskolan ere, 4.000 omen ginen. Gogoan dut lehenengo egunean bizkotxoa eta arrauza goziak emazizkigutela jateko. Goze ginen eta gehiagi jan genuen. Azkar batean hasi ginen botaka. Ontzia handia bazen ere, ontziratu ginenerako ez zegoen esertzeko lekurik. Esan zigutenez, ia 4.000 ume ginen, eta maistra, apaiz, monja, eta mediku batzuek lagunduko ziguten guzaintzeko. Elkarrekin egon eta ez bereizten saiatuz, apur bat babestutako leku bat aurkitu genuen eta elkarri ondo itsatsita emandako mantekin estali ginen. Gaua han igaruko genuen. Hotz egiten zuen
eta itsasoko ezetasunak gure mantak busti zituen. Gauak betierekoa zirudien. Ulertzen ez genuen gerra bat bizitzen ari ginen. Tira, bizitza oso bat pasada, eta ez dakito noizbait ulertu dudan. Ontzia mugitzen hasi zen urrengo eguneko egun sentian. Esnatu eta itsasertzetik urruntzen ikusi genuen. Beldur ginen matxinoek lurretik eraso egingote ziguten, baina etzen ezer gertatu. Eraso posibletatik babesteko, hasieran Euskal Itsas Armadako itsasontzi txiki batzuek eskoltatu gintuzten, baina gero itsaso zabalean itzuli egin ziren eta bi destruktore ingeles gerturatu zitzaizkigun. Handik gutxira, gure beldurrak areagotu egin ziren. Urrunean, ontzi handi bat zegoen. Zerbera! Errebeldeen gerraontzi beldurgarria hurbildu zitzaigun, baina okerrenaren beldur ginenean, giratu eta gugandik urrundu zen. Gurekin zeuden zaintzaileek esan zigutenez nazioarteko uretan geunden eta ezin zigun erasorik egin. Eskerrak. Denok, urruntzen ikusi genuenean, bota genituen pozezko oihuek tentsioa askatzen lagundu ziguten. Hortik aurrera, lasaiago nabigatu genuen, erasoen beldurria. Baina segituan ohartu ginen gure etxai nagusia haizea zela. Nola mugitzen zen barku ura, anai-arreba guztiak goitikan egiten, bata bestearen atzetik gaxotuz. Okada usaina eta zikinkeriak izugarriak ziren, baina lo egitea lortzen genuen, ler eginda geunden. Eguzki ertetean esnatu eta itsasoa bare zegoela ikusi nuen. Tentuz jaiki eta brankara hurbildu nintzen. Handik itsaso amaigabea ikusi nuen nire aurrean. Ama, ziurra maiera duela, bat dago lurrik inon. Itsasoak mugarik ez duela pensatzeak zorabiroa sortzen zidan. Baina ontzira sartu aurretik izebak esan zidan marinelak oso azkarrak zirela eta fidatzeko beraiekin bazekitela zertan ari ziren. Tarteka jolasean ere aritzen ginen. Hainbeste aurre elkarrekin, irudikatu dezakezu nolako korrika saioak egiten genituen. Eta halako batean, jolasean ari ginela, oihu bat entzun genuen. Denok ikusi nahi genuen, zutitu eta algoetara hurbildu ginen. Hurbildu ala, urduritu egin ginen. Jakin min handia genuen hartuko gintuen lurrura nolako zen ikusteko. Uste dut orduan ulertu nuela bidaia. Jaisteko irrikaz geunden arren, itsasontziak aingura bota zuen portura iritsi aurretik. Gau bat gehiago emango genuen. Denok sentitu genuen etsipen ikaragarria, baina Inglaterrako uretan geundenez azkar lasaitu ginen. Berehala bitxa lupa hurbildu ziren eta zenbait agintari eta mediku ontzira igo ziren. Gure egoera ikusi nahi zuten. Norbaitek esan zuen oso gaixo zegoen ume bat atera zutela ospitalera eramateko. Ez dut inoiz jakin zer gertatu zen umearekin. Barkua bere helmugara iritsi zen eta aspaldian lehenengo aldiz gau hartan lo ondo egin genuen.
Goizeko 11:03 ditugu, eta atzerapen pixkatekin, Habanaren azken atala entzuten genbiltzala, bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren Zaizpuru lankidea antxe dugu, eta oinatze, egunon? Egunon Inigo, egunon entzule guztiak, bai, motzean badere kontu batzu baditu aipatzeko. Batetik, Nafarroako gobernuak garaian onartu zuen foru poliziak taser pistolak erabiltzea, baina arauak aldatu behar zituzten horretarako, eta iritsi da arau aldaketa hori. Orain, taser pistolen banaketari ekingo diotela dio Nafarroako gobernuak, eta modu gradual batean zabalduko dituztela, eta Nafarroako polizia etxe ezberdinetara bidaliko dituztela adirazi dute. 100 taser pistola izatea espero dute. Bat dirudienez, 2023an ere foru polizia kritikatu egin zuten, aipatzen ari garen taser pistolak egiten dituen enpresak zabaldu zuelako bideo bat, eta hain zuzen ertzaintzari ere etxe honek, ekoizle honek saldu zizkion taser pistolak. Oraingoz, badirudi taser pistolarekin pasaden urtean egin zuela foruzengoak lehen erabilera, pasaden urteko ekainean izan zen, Iruñean, dirudienez, pertsona bat, bere honetik atera zegoela, gaixotasun mentala zituela, eta taser pistolarekin egin zioten eraso poliziek. Bestalde, aipatu batetik Gasteizko lorezainek 100 egun daramatzatela greban, eta hori nabaritzen da bertako belarran eta bertako lorategietan. Martxoaren 26an hasi zuten greba mugagabea, eta gaur 100. eguna dela eta manifestazioa egingo dute Artiumetik abiatuta arratsaldeko 6:00 hitzarmen propioa eta lan hobekuntzak aldarrikatzen dituzte. Eta bestalde pertsona bat zaurituta Arrasateko etxebizitza erekin batean, izaniko sute batean bart izan da ia gauerdian 11:00 San Josepe kaleko etxebizitza erekin bateko behaldean. Lehenunean 4 atari jende zuztu behar izan dute, baina 3 atariko bizilagunak etxera itzuli ahal izan dira gauean zehar. Eta momentu honetan albiste den beste kontu bat, eta kirolarekin lotuta, azkenean Nico Williamsek bideo bidez iragarri duela 2035 arte Atletikekin kontratu berritu duela, eta beraz kulebroetako bat honi lotuta amaitu da Atletiken geratzen dela, Bilbon geratzen dela, nahi dudan lekuan etxean geratuko naiz hala idatzi du, esan bezala Nico Williamsek, eta azkenean kulebroetako bat amaitu da behintzat Bilbon geratuko dela Atletiken Nico Williams. Hauxe beraz kontatzeko genuen lagunok. Eskerrik asko bainatza izpuru, pakea, Atletik zaleentzako, Nico Williamsen afera argitu eta gainera ondo argitu delako, eta hemen gure txatean Goiuri ona dio indiokerrek zelan ederra zorionak Goiuri, eta ekipo osoari oso ona benetan, zepen azkena dela jarraitu beharko zenukete. Ai, ze polita. Bai, akaso jarraipena izango du, edo beste moduren batera. Aian beste historio bat ezagutu beharko dugu. Bai. Egongo da nondik tira, ziur. Aizu, entzun gabe utzi dugu gaur Gorka Santestebanek bidali digun bere maite duta, eta entzun egingo dugu, audio zuzendu dugu, pixka bat robotiko entzungo duzu, baina behintzate zaratak endu diogu ondo entzun zen ezaten. Kaixo egunon, bigarren kafeko lagunak zer moduz. Hau izango da nire notako azken audio bat, azken maite duta. Egia zen bi gauza zen zuen. Lehenengo ez dut maite bidai baten hasi goizeko 6:00 eta joaile bat erkitu eta goizeko 6:00 hitz egiteak como si estuvieran ez dakit kontzertu bat zen. Lotxagarri da, besteekiko deskantzua eta hola ze toko da eta izan bidaietan ez tokatzen delako gauza da, ondi ez dut maite eta maite dut holako familia aurkitzea ikasutontan gauza pasatu zaizkit, baina konklusio da bigarren kafea zehatela familia handia eta batzuta zaten dut igual pesau jartzen zela, baina importantea da
familia zaintzea eta laguna zaintzea. Eta hori da bigarren kafea. Así que uda ondo pasa. Inigo eta Julen eta besteak film egin, Frantziako turran, bizitatu hartiko dizuet, eta beste ondo pasau da, deskonektatu, lasa ibili, eta bakoitza bere burua zen, hori da nirenak. Bueno, musa handi bat, eta agur bat, hemen, trenetik, Madalari eristen, azte buru politiza datoretan mila esker, eta musu handi bat guztio. Muixo, ondi bat Gorka Santesteban zuretzat ere. Ja, esan duen guztia. Ados nago esan duen guztiarekin, treneko errespetu falta horietatik hasi, eta bigarren kafean familia bat osatzen dugula dion horri arte. Baina noski, ze polita. Eren jokerrek esan digu, nik aurten ez daukat ezer, oso liatuta nabil, jiji, baina ben oso ongi pasau da, zorionak beste denboraldi zoragarri batengatik, eta laizer arte eratorren denboraldian, itxoiten gehatzen naiz, musu. Hemendik musu batek gurentzule porrokatu eta fidelenei, baina horrendiken, 50 minutu falta zaizkio bigarren kafeari, denboraldia agurtzeko, eta gu bagoaz, beste sortu dugun sare honen lagun batzuen gana. Urmuga mendiak eta musika egitasmoa bidean da, entxegu giroan dabiltza, eta Eire Maia Manterola, euren entxegu aretoraino hurbildu da, oker espanaiz, Eire, Miguel Zeberiorekin zaude egunon. Ara. Badiru diztugula Eire Maia entzuten, saiatuko gara berriz ere berarekin bat egiten, eta segituan izango gara euren giro horretan. Minak elkar lotu gintuen, elkar maitatzen jakin gabe, zare gabearen kate gehiago daude, zare gabearen kateatuago. Zorionekoak zuek, Idoia Surmendi ere sarearena kantatzen entzun ahal izan dugulako, baina bagoaz esan da bezala Urmuganen entxegu espazioraino, Eire Maia Manterola, egunon? Egunon, noain bai? Bai, aurrera. Earki, bai hemen gaude, Tolosako Laskoren ikastolan, eta hori, leheno azten ez esaten, baina ez da entzun emateunez, eta jungia behin areto nagusi, entxe hotzen aizean lekura, eta zarot asko zola pentsatu dugu. Hor, ez dakizema musiko elkarrekin zaila da insultasuna mantentzia. Orduan, hemen etorri gara ikastolako terraza moduko batea, eta hemen gaude Miguel Zeberiokin, nondik norakoak kontatzeko. Ez dakit, orain ez zaituzte guen zuten, baina ire aurrera Miguelekin ere, bai. Vale. Martxan da zigarren edizioz Urmuga ekimena, honen ertak Euskal Herria zeharkatuko du mendebaldetik ekialdera, Kantauri eta Mediterraneo itsasotara urak banatuz. Garo mendilerrotik, Añamendiko 3 erregen baina, no? Mendizaletasuna eta musika uztartuz, hainbat musikarik batean dute 3 astez, uztailaren 11-tik 31-ra. Eta administratiboki hau da maita, 2 estatu, Frantzian departamentu bat, Espainian 4 autonomia erkidego, 6 provintzia eta 40-tik gora herri eta kontzeju tartean. Eta pentsatzen dugu hori antolatzea ez dela erresa izan. Hemen gaude Miguel Zeberiokin, zer moduz azken asteak pentsatzen dut opera zabiltzatela? Azken aste hau bereziki, ointxe harrapatu gaituzue ensaiotan, aste honetan helburu izan dugu gure repertorio osoa montatzea, eta gaur da gure intentzioa hori lan hori bukatzekoa. Nola izan dira edizioen antolakuntza ikusi dugu, aipatu dugu bai administratiboki zenbait da on, zenbat kontzertu, zenbat ekimen dauden, nola izan da honen antolakuntza? Badara magu, zan daiteke, joan dan urtekoa amaitu zenetik, buru belarri hau tajutzen, hau antolatzen, eta, pixkaneka, badaude garaiak intensidade handigokoak, beste batzuk lasaixegokoak, eta, lan desberdinak tarteko, batzuk dira herri eta erakundekin harremanak eta loturak egitea, beste dira herrietako lantaldeekin auzolan antolatzea,
eta gero noski mendiko ibilaldiak eta diseinatzea eta prestatzea batzitik, eta musikak eta aukeratzea, kantaria, gonbidatuak, partiturak, eta azken fasean ja, esaten ari nintzen bezala, horiek, ensaio horiek, errepika horiek egin, eta urrengo astean azken ikutsuak eman, eta bota jantzi, eta 11ean mendira. Hor daude bi ekimen mota dala musika, eta beste dala ibilaldi hori antolatzera izan duzu lan asko izango zala, eta zer kaltzatu biak hor non hasten da ibilaldia eta non hasten da musika bertan? Bueno, gure egitasmo hau, urmuga izena duen egitasmo honek biltzen ditu bere baitan bi lerro nagusi. Bata da Euskal Herria jostea xede, eta zeren bidez, izadiaren bidez, mendiz mendi oinez, eta hortan, ibilaldi hortan, poesia edo musika nagusiki eskaintzea, eta odun bien ustak eta bada, Egia esatera, kontratu gehienak naturguneetan dira, eta naturgune horiek gainera berezitasun badute, eta da, ohikoak diren kostako edo hiriburetako udarako gune neuralgiko eta jendez gainezka duen horietatik urruti eskaintzea gure prestatu dugun hori ez badun. Bueno, helburu asko, ez dakit gehiegi ez dut dira, baina guztiak gara guztiak men egiten. Natura eta musika elkartuko dituzue, eta zen nolako giroa sortzen da uztarketa hortan? Egun bat frantziar musikari eta mendizaldien artean hor elkartzen danean, ze giro mota sortzen? Bueno, egia esan, musika egitea olako leku eder batean, oso gauza desberdina da, baina hortako ere behar da talde desberdin bat, hortarako prest dagoena eta ohitura baduna. Azkenean, ez da komila tartean asfaltoko erosotasun hori, antzoki batera joan da, dena prest dagoen tokian zu eserita kontratu bat ematea, baizik, eskatzen du, goiztago izreki, mendi batera joan, tarteka gaina oinez, eta han soinu frogak egin, eta bertan bedazean jan, eta ondoren kontratu ematea, beste badintzatu dira, baina horrek ere, beste emari bat badu, eta gure artean biltzen ditugu musikari eta artistak, baina ikuste hori baloratzen dutelako daudela bertan, zango balit beste molde bateko jendea, ziurrenek ez litzatek hemen nintzango. Eta berdinak atatzen da entzulekin. Entzulek, mendian murgildu, basoan edo beleze batean, hankaz gora jarri, eta musika entzuten jartze utxak, musika emari hori modu bateko besteko izan, hori inporta gabe, horrek berak badu badore gehitu bat, eta nik uste hori entzatu da jasotzen dugun erantzuna, jendeak beste aldate bat izaten du, oso ederra eta oso emankorra. Izan bezala espazioak asko egiten du kasu honetan, eta hor pentsatzen ez sortzen dela poesia moduko bat, espazio hortan hori gertatze horrek sortuko dula poesia bat ere bai. Norbaitek esango du gu ere naturak duen poesia hori austera joan gerala eta hortxe kalte bat sortzera. Baina nik uste egiten deguna nahiko gaina estilo goxuan dala eta ez degula. Nik uste simbiosi bat egiten degula bertan dagonarekin eta ez degula hausten naturaren emari hori. Eta gero gaina horren erakusle da, guk kontratua bukatu, eta berehala tokia gelditzen da aurretik zegoen antzeko, eta ez da gure eskuartearen arrastorik bertan nabaritzen. Beraz, nik uste lortzen degula holako lotura txukun eta natural bat. Edarki, ez dakizu segi honeko zenuken gehitu, espero dugu oso ondo jutia, erronka handi bada, baina, esan bezala badazkala bere emari horiek eta baditula bere rekompensa horiek, eta espero oso ondo jutia haukana. Besterik gabe, konbidatu jendea, ezagutzen duen jendeak, bertan izango bera, 11-tik 30-ra, eskaintza ikaragarri zabala da, eta gaiak ere bai, eta estiloak, eta sekula izaten zanak, proba dezala, ben probatzen bali badu, probatuko balu, ziurrenik errepikatuko luke.
Bai, bueno, horra apuntatuta lagatzen du, ustaiak 11-tik 31-ra, eta seguru entzuten egan tanot, badakabla hortikan gertu kontzertun bat edo ekimenen bat, eta animatzen zaituzteu hurbiltzea. Eskerrik asko eire maila, besarka bat eman Miguel Zeberiori gure partez, eta tartetxo bat utziko dizu handik bueltak aurrera tatzera, badakidalako Maili Aranarekin ere egoteko aukera izango duzula laister, zuke paso eskatu eta jarraituko du bizketan. Bai, gero arte. Gero arte. Goizeko 11 eta 19 minutu ditugu, Goiuri, eta egia esan niri enbidia latza ematen dit, hemen pixkatu ordenagailua parean daukagula ere xehetasunetan sartzeko aukera badugu, Urmugak uztaiak 12 izango du garrastatxun Baranbion kontzertua, uztaiaren 15ean Mañariako Angurreta Arrobian, uztaiaren 18an Altzon, uztaiaren 19an Aizpearron Aralarren, uztaiaren 26an San Juan de la Peñan, uztaiak 27 Baigorrin, Etxauzia Jauregia eta Nafarroa Beherako eta Nafarroa Garaieko muga horretatik gertu, Iratiko Janean izango da uztaiaren 28an eta uztaiaren 31an, azken jaia Santa Graxin. Hauxe, ibilbidea, urmuga.eus webgunean sartu zaitezkete eta hori informazio guztia ekimenak, bat egiteko proposamenak, txostena, eta batez ere, kontzertuak non izango diren eta nondik nora egin dezakezuen bide hori, baina egia esan oso bide ederra da, eta hor mendi grafikoare ikus dezakezue, nola Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa, Huesca, eta berriz ere, Nafarroti barrena zuberuan murgiltzen den, eta pixkanare altura hartzen doan, Araban Tologorriko 1036 metrotatik, hor mantentzen da Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroa inguruan, baina Huescaruntzia San Juan de la Peña 1567 metrotara dago, jetxiko dira berriz ere astateraino, hori 2017 metrotara, ani ere 2507 metrotara, hori izango da nolabaiteko ibilbide honen zerua, eta aldiz hortxe Lakuran edo Zuberoan amaituko dena, 1800 da, 77 metroko inguru horretan. Segituan izango gara, beraz, berriz ere antxe Urmugako lagunekin eta Eire Maila Manterorarekin hizketan, gure txatean bide batez edita Brokosek ere agurtu gaitu, Gorkak haupa, edita Brokos egunon, zuri ere, baina esan dakoa guk tartetxoa hartuko du, eta segituan izango gara zuekin hementxe, Urmuga giro horretan, orain gauz asko dozkagulako kontatzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 11:21 minutu, Eire Maila Manterolak esan digu prez direla, bagoaz, Maili Aranarekin ere izango duen, solasaldia entzutera. Eire, zurea da mikroa. Bai, hemen gaude, Mailikin, eta, zaiatuko errepikakorrak izaten, berriz, ekimen honen inguruan, izugarria dela, gertatuko dana. Neire bai, esan dezu bezala, inbidi pixkat emateit, enaiz oso mendizalea esan berra dago, eta kostatzen zait, ikusiet, badaduela hor, buelta batzutaz ordu, eta ez dakit, pixkat korreit ez ja ikustia bakarrikan. Baina, gero, seguro hor iristian kertzuna izango ala bertan hozia, eta hoxe. Hemen gaude Mailikin esan bezala, eta ez dakit Maili zure bai, pentsatze topea zabiltzatela, hemen estenari jontan ikusi dugu aretoa nola zeon, ez dakit nola zenitza. Urtero bezala, askotan komentatzen dugu etikarratuziko musikariek, guretzako urtea Urmugarekin hasten dela urtarrilean beharrean, eta ikusi dezuen bezala aretoa partituratzetan gau. Repertorio ezberdin asko ditugu aurten, eta gogotxu gaude, iasan gauria pixkan ekatuta, azteneretik daramagu goiz eta arratsalde egunero enseiatzen, eta justo aste honetan intensibo egiten ditugu enseiak, eta gero 11 aurrera kontzertuetan jotzea, beste tonore baten. Hori, guantzia epatu duzu pixka, baina ze modako prestaketa iten duzu. Ez da areto baten jotzea, esan bezala, da mendian eta naturan jotzen duzun kontzertu bat, pentsatet hori ez dela
oiko testu ingurua eta beste sentsazio eta prestaketa batu dazkala honek. Bai, guri asko gustatzen zaigu proiektua, egia da deserosoa ematen duela, azkenean mendirago askotzera, guztietan pasatu ditugu pila bat ordu, baino gilari gabe eskuak ezin garbitu txorra bat ematen dula, baina egun oso ondoren normalean izerritan guraldi hona egiten badu eta batean kontzertuan plantatzea, biolina jotzera, pues eskuak zikin sentazioakin, eta bat ere erosoa, Baina ala ere guretzako opari bada, azkenean gure egunerokotasunetik ateratzen gaitu. Gehienoke musika instrumentu baten irakasle edo orkestetan ibiltzen gara lanean urtean zehar, eta hau da, egunerokotasuna guztiz apurtzen digun zerbait, erosotasunetik atera, nire kriston oparia da. Ia esan gogorra da, azkenean gu kontzertua den tokira goizetik juten gara, eta bertan ensaiatu soinu froga egin, eta gero 6 aldera hasten geha, eta normalean eguraldi hona egiten badu asko nekatzen gaitu bertan egiten duen beroak, eta hori, normalean kontzertua hasterako lerreina gaude, baina kontzertua hasten da eta kriston txutea da. Gainera, eszenatoki gabe izatea eta horrelako paisaia baten, publikoa supergertu sentitzen duzu, eta era oso natural batean sortzen da dena, eta egia esan, guretako magikoa da, eta magikoa dira kontzertu horiek eta opari bat. Esan dugu, pixka bat, zein erronka praktiko eta fiziko azkan, baina aipatu duzu, eguraldia, pentsatu ez dela berdina eguzki baten jozian, euritan da honean, tresneriare bai, akustika, nola zaintzen duen hori dana, ez da horrelako oztopoa daudenean, nola egiten duzu? Momentuz, eguraldia ezin da kontrolatu, orduan beti dago plan B askotan C baita ere, eta izaten da normalean gertu dagoen herri baten frontoian, erizan edo aterperen baten. Gero eguzkiari aurre egiteko, ensaiatzen dugu karpa batzuekin, eguzkitatik babesten gaituzenak, baina liberen karpa horren barruan kriston berotasuna sortzea, orduan, askotan, kasike hobeto da eguzkitan egotea karpan baino. Eta hori, instrumentoak saiatzen gara, egunerokotasunean erabiltzen ez ditugunak eramaten, baizik eta batzuk pixkat kaskarragoak, eta orduan, edo zer istripu gertatuko aldiz, edo beroak afektatu aldiona egurrari, eta hori, ez egoteko larrituta temperatura hoiengatik. Eta gero, askotan gertatzen zaigu mendia izaten denez, igual kontzertua hasten dugu kriston beroakin arratsaldeko 6etan, eta amaitzen gaudenean 8 territan, batean freskito dago, orduan, motxilan arropa mota ezberdin asko eramaten ditugu, bazpare gertatu daitekenagatik. Eta gero, aipatu duzu, hori, mendi buelta luzeak direla eta baina, rekalkatu nahi nuen, kontzertutara juteko ez dagoela zertan egun horretako mendi buelta egin beharrik, bale? Orduan, interesantio da. Hori da. Orduan, batzuetan kontzertura juteko, ordularren ibiltzarekin nahikoa da, Aralarrekoa, 19koa uste dela ibilalditik luzeena publikoarentzat, ordu bete inguru da, baina edozein publikotarako, eramangarria, ez dira ezakitzen bat metro hilotzen, ez da gogorra, ordu beteko mendi buelta bat, gora eta bera, baina, eramangarria, bazpare. Ondo hau jakitia. Eta, aipatu zure bai, zerran publiko hori, nola lazen da publikoak indakazuen harreman esan duzu gertu dala, beste giro bat dala, areto itxi hori, batean natura zabal baten zaudete, zerra hor sentitzen dana? Sentitzen da gertutasuna eta naturaltasuna. Ni konkretuki Euskadik Orkestan egiten dut lan, eta areto itxietan egoten gara, gure soineko jantziekin, eszenatoki batean, publikoa metro batzutara hasten da, oso protokolo zehatzekin, eta karo, mendirazoaz, eta batean ez dago protokolorik, ez dago holtzarik, publikoa gertu dago, gu eroso gaude jantzita, jotzen den musika ere ezberdina da, musika herriko gehiagoa, artista euskaldunekin batera, eta orduan, beste berotasun bat, beste gertutasun bat, gainera 6. edizioa dau, eta daukagu publiko fiel bat urtero datorrena, eta justo, data hauetan ikusten geha, bestela egunerokotasunean ezakigun on bizi diren, edo kasi izena ez dare, baina aurpegi ezagunak hor ikustea, ez dakit, kriston oparia, lehenengo aldiz Migalek aipatu zigunean oin dela 6 urte pandemiako udara horretan, hau inbar de, kriston erokeria zengutako, nola ingo de hori imposible ikustezan.
Eta batean erokeria ametsa bihurtu zen, egi bihurtu zen, eta gainera urtero egiten dugu, bueno, urmuga bi urtez behin luzea, eta urtanta tarteko urte horietan, asteburu batean konprimitua. Bueno, ja bai, amaitzen juteko, horrelako egun baten, meditontor baten, edo mendi baten, biolina eskuan, ze sentitzen duzu? Ezin dute hitzekin kasi deskribatu, ja puntua zartzez ezit, beste edizioa gogoratzen ditudanean, eta mendito tontorren baten jodegu era, zerbait motzagoa eta agian akustikoki prestaturik egon gabe, baina horiko gaiurra igoi dugu Orfeoiko lagunekin, eta bertan kontzertu motz bat egin, eta eski batean igo dezu mendi bat, eta zaude hor gaiurrean, paisai guztia ikusten, eta normalean zaila izaten da, haize asko egiten badu jotz eta bar, baina eske etzen nuen inoiz imaginatuko hola egongo zinanik momentu baten. Orduan momentu oso bereziak dira, eta urtean zehar gogoratzen dituzunak, eta igual energia falta dezunean horren rekargatzen zaitu, horren oroitapenak, eta gero ja iristen da guztaia, eta berriro gaude hortan. Eta kriston oparia, kriston esperientzia. Nik uste, alden neurrian jende animatuko nuke, etortzera eta behin probatzera. Bada jendea igual detaiona gustatuko, Baina orokorrean jasotzen dugun feedbacka oso positiboa da, eta ezakit, esperientzia ezberdin bat. Olako kontzertu bat natural giroan ikustea. Aizu eire, agurtu aurretik, ez dakite urmugan izango diren kontzertu horietan ze artistekin ariko garen, eta zerbait jakin daiteken dagoeneko, bakite euskal kantari batzuk izaten direla urtero gonbidatuak, eta horren inguruan zerbait aurreratu ote dezaken Magik. Galete egiten mendigan iniguk, ea aurreratu dezakezun ze artista hango dian, musikari asko bat ezatea hor, aber pistaren bat alde guztun eman. Bai, izenak ja publikoak dira, así que esan ezakit. Hola, buruz, gurekin izango dira Einaute Lorrieta, Anje Dualde, Janus Lester, Pirata, Alaitz eta Maider, Maixa eta Isiar, Mirari taldea, Xak taldea, eta baten bate eskapatzen zaite. Gero, Bilamonako Taleitzako eta bezbatza batzuekin ere kontzertu bat egongo da hortikan, eta nik uste hori dela, hola, bai, globalean hori da. Hoxe inigo, ez da guztagatu zen, baina ez dut uste gutxi da, nik anegia esan, Ez da gutxi ez, eta egia esan, denetarik, Einaute Lorrieta, Anje Dualde, Janus Lester, Mirari taldea, Xak taldea, Alaitz eta Maider, Maixa da Itziar, denetarik, datozen asteetan urmugak eskeniko duena. Aire Maia Manterola agurtu Maiaran ere gure partez, eta zatoz estudiora bueltan, ez da gita amabitarako iritsiko zaren, baina Laister egongo gara, eta guk aurrera egingo dugu bitartean. Perfecto, agur. Aire Maia Manterolari agurtu dugu, Antxibili da Urmugako Entxegoan murgilduta Miguel Zeberio eta Mai Arana, orkesta zuzendari eta biolin eta musika zuzendari arduradunarekin, eta gu bagoaz aurrera egiteko goiuri gainera, giroa honakoa proposatu behar duguna. Udagertuko usteak eman dit esperantza, behin egin zenuen bueltan izango zinela. Hemen baduzu etxea, etxe gehiegi munduan, elkarrekin jaioterrira, inoiz bueltatuko algara. Entzuleo, kontatu dizuegu, atzo ere naizen sareetan eta informazio zerbitzuetan jakin genuen, arazoak zirela, oporrak bakean proiektuaren baitan Euskal Herrira etorri behartzuten hainbat aurren hegaldiak zirela eta nolabait bertan bera geratu ziren arazo administratiboak medio Espainiar estatura egin beharreko oporrak bakean 2025eko hegaldiak. Gaur goizan jakin dugu nolabait gauzak bideratu eta konpondu dituztela, baina egia esan kezkaz bizi izan dugu egoera,
kezkaz eta arduraz ere jarraitu dugu oporrak bakean proiektuak suposatzen duen guztiagatik, eta badaukagu dagoeneko Maria Rodríguez, oporrak bakean egitasmoko lantaldeko kidea telefonoaren bestaldean, jakiteko Maria, zer gertatu den eta nola dagoen egoera, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egunon. Bueno, ondo esan dezu, hemen gaude danak, emozioz beteta, azkenen, esan bezala, oporrak bakean egitasmoa bada, emozioz betetako programa bat, eta zai egote honek ere, baditu emozio desberdinak gure gorputzean. Eta, esan bezala, azken albisteak dira pasaporten kontua bintzet konpondu dala neurri baten, eta horrek lasaitzen gaitu, eta esperantzaz betetzen gaitu, aurrak gurera izango ditugula alik eta azkarren. Hor gaude. Zain gaude, Frente Polisariotik ere informazio gehiago ematen zaigun, guk ofizialki jasotzen ditugun informazio danak familietara eta elkartetara bideratzen ditugu, eta hortxe gaude. Zai beste urrengo pausua edo urrengo hegaldiak noiz izango diren konfirmatzen diguten. Maria, egoera, oraintxe zein da, dagoeneko hegaldi batzuk abiatu dira, beste batzuk zai daude, eta pentsatzen dut, edo okerrezpa naiz, oporrak bakeaneko lantaldeko kide batzuk kanpalekuetara despazatu zirela eurekin bueltan etortzeko, nola dago egoera? Hori, esan bezala, gure kide batzuk 6, kanpamenduetan dare bertan badana koordinatu nahian, edo gurera ekarriko ditugun aurrak neurri batean kontrolatzera, eta bakoitzak antolakuntza hori hortan laguntzera, eta beraiek baita erean jakin gabe guztiz, noizaterako diran hegazkinak. Badakigu, aste honetan berriro hegazkinak programatzen hasiko direla, orduan horren zai gaude, gure hegazkina berriro noiz programatzen duten, gure neurrira hemen antolatzeko noiz jaso gure aurrak gurekin, ez? Hori, pasaporteak eginak omen daude, eta orain, hori zai, hegazkinen datak, noiz heltzen diran. Pentsatzen dut hemen, administrazio arazoak aipatzen ditugunean azaldu behar zaiora entzuleari, prozesu oso komplexua dela, batetik lehen eskumena nolabait Frente Polisarioaren esku dagoelako, suposatzen dut ondoren Argeliako gobernuaren esku hartzea ere badagoela, hegaldi hori gero bertatik egiten delako, Espainiako gobernuaren edo administrazioen baimena, nolabait, organismo asko pilatzen direla hemen eta horrek egiten duela ere, pixkat dena komplexuago izatea, ez? Oporrak bakean programa bere baitan ere bada komplexu, esaten dituzun ezaugarri hoiengatik, ez? Ez da estatu bakarra daula, baizik eta hor 3 estatu desberdin hasten dira, hoietako bat askok ofizialtzat hartzen ez dutena ere. Orduan, horrek badakarzki bere zailtasunak danak gure artean koordinatu eta datak aldan neurri hortan ere betetzeko. Horrere sartzen da adingabekoekin egiten deula lan, hau da, adingabekoak dira gurera etortzen direnak. Orduan, horrek ere zaildu egiten du koordinazio hori ondo edo azkar aurrera eramatea. Adin txikiko umekin nahi lanen, edo beraiek dira honea harrera etortzen dien aurrak, eta aurten lege berriarekin ere, egon dia zailtasunak, baina aurrein diegu ere, nik uste esan behar dela ez, Euskadin behintzat, Euskal Autonomia Erkidegon zorroztasunez jarraitu ditugula data guztiak, horre ongiala lege berriai ere buelta emanez, eta hemen behintzat oso lan hona indala aurtengo kanpainari dagokionez. Baina, zuk ondo esan dezun bezala, 3 estatu edo 3 agente desberdin elkartzen dien horretan, koordinazioa zaildu iten da. Maria, alare, pixkat baikor pentsatuko dugu, urte hori izaten dira arazoak, arrazoi bat edo beste, COVID-ak ere erakutsi zigun, beti ez dela bideragarri izaten horrelako egitasmo eder bat aurrera ateratzea, uste dut gure entzulen artean ere gehienek ondo ezagutzen dutela oporrak bakean egitasmoa, maiz izan zarete hemen gurekin honen inguruan aritzen, gu ere aritu gara, kantuak egin dizkiogu oporrak bakeani, oso gertutik bizi dugun egitasmoa da, baina baikor esaten nuen, azken finean,
ordu edo egun pare bateko kontua baldin bada gaitz erdi, harrera familiak ere, pixatu urduri egongo dira eta gertutik jarraitzen dena, baina esan dezakegu asteburuan zehar, atorren astearen hasieran beranduenez, oporrak bakianeko aurroiek guztiak gurean izango ditugula, zein da pixkate, ez dakit, atzeratze espektatiba hori, eta, pixkat galderaren hasierara itzuliz, oporrak bakian gozatu izango dituztela, naiz eta eguntxo batzuk atzeratu ez da. Bai, gu hortan baikor gaude eta egia esan oso eskertuta familiek izan duten erantzunarekin, ez? Zuk esan duzu, oporrak bakean ere badira familia hoiek, badira elkarte hoiek, eta beraien aldetio egia esan, eskerrak oraindik duten jarrera izateagatik, azkenen pentsatu behar duguna da aurrak gurekin izango ditugula urrengo astean, uda aztezina izango dela, aste hauek zaiak izan diela ez jakintasun horrekatio, danak gogoz gaudelako, badakigulako esperientzia oso politia dela, eta orduan gogo horrek uzten zaitu ez, sentsazio gazi gozo horrekin, baina eskerrak berriro, 213 aurre izango dielako Euskal Autonomia Erkidegora etorriko dienak, eta familia hoiei batez ere, zai daudela, pazientzikin, eta gogoz daudela gehien bat, beraiek dielako oporrak bakean, eta beraiek gabe hau ez litzekelako existituko, da orduan, bai, alde hortatik baikor, positibo, eta hurrengo astean, ea, gurekin ditugun, esperientzia politionei hasiera emateko, naiz eta aspalditik hasita egon, baina udara honei bintzet hasiera emateko, eta gure leloarekin jarraituz, esperantzari leio bat irekitzeko, bai. Zuen leloari jarraituz eta beti izaten dugun bezala, batzutan gehiago sinetxita eta beste batzutan Maria gutxiago sinetxita, baina esan egin behar dugu, azkeneko oporrak bakean den, behintzat estatus politiko eta egoera honetan, ze askotan ere esaten dugu, harreman horrek iraun beharko duela, ez, balizko askatasun egun horren ostean ere, baina tira, mezu hori, zuek azpimarratzen duzu maiz, eta horri helduko diogu izan dadila azkena, behintzat azkena egoera hauetan. Inshala. Inshala, besarkada handi bat, eta gozatu aurren iriste horrekin eta eurekin igarotzen dugun udara horrekin. Zaindu asko. Mila eskerra hotxa emateagatik. Zuei. Eta guazen danoke ustea, honi, bale? Bai. Venga, gero arte. Zaindu asko. Goizeko 11:40 minutu beste gai batzutan murgildu behar dugu, uda honetan Haur Sahararrak gurekin izango ditugulako, eta Haur Sahararrak gainera gurekin bizimoda ingo dutelako. Akaso ibiliko dira igerilekuetan, akaso ibiliko dira ondartzetan, akaso ibiliko dira herriko fesetako erromerietan dantzan, denetarik egingo dute, eta udak emango duen horren guztiaren jarraipena egingo dutenak, gure lankideak ere izango dira. Goiuri, ze esango dizut, badaukagula udararako planin berria, eta segituan hariko gara horren inguruan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez gauza asko ezagutu munduan, bada zertxo baita hartu nahi dut kontuan, ez daki nola esplikatu kantuan, eskatxa bat dut hemen nere onduan. Festarik festa, lan egin behar gauero, festarik festa hor nabilni egunero udako abestiaren bila ibili gara aste honetan, baina batzuk dagoeneko badute euren soinu banda. Festarik festa ibiliko baitira aurtengo udan kosta ala kostako kideak, astelenetik ostiralera, 9:00 11:00 izango da saioa, hau da, gau pasoroen etxerako erromesaldi betean. Iker Gurrutxaga, Jon Garate eta Iraia Kanbra izango dira saioaren gidariak eta esan bezala agian beraiek izango dira gau paseroak, Goiuri, Iraia Kanbra indarrak hartzen ari da datorrenerako, ondo egiten du,
oporrak merezitakoak izaten ari da, baina dagoeneko gurekin ditugu estudio zentraletan kostala-kostako beste bi alprojak Jon Garate eta Iker Gurrutxaga. Bikote, eguerdion eta ongi etorri bigarren kafera. Eguerdion. Bueno, etxera gonbidatu dut. Hori izan barruen... egon, bera bai. Nere lehenengo galdera horixe dela, Iker, ze egin behar duzuzuk uda honetan tximinia eta piano erraldoi hori gabe. Zuri izan dizut. Ez dut entzuk, ez asko gintzau dut eta nik asko gabe nago. Amigo. Bolako zera bat itxaron, Eta nola egin behar dugu bat, zuk asko. Nola egin behar dugu. Galdera guztiak garateri edo zer? Horain entzuten dut. Hola entzuten dut. Ze galdetu dira zuko juri? Ez galdetu dizut, nola egingo duzun uda honetan tximinia eta piano gabe. Bueno, trekitixarekin eta panderoarekin, akaso. Aizue, ikusi dugu argazki bat oso ona, zuena, matxin salto edo ez dakit nola izena duen. Igela zen, igela. Igel eroa. Bueno. Igel eroan, normalean, adrenalinaren gatik aurpegia ez da oso itxurosa izaten, baina zuek, dotore agertzen zarete argazki horietan, Argazki, aukeratu duten martxan jarri zenean behin, uste nuena, baina potenteagoa dela, Jonek sufritu zuen galanki. Bai. Baina, karo, hiru ginen, esango dugu, auto edo zera igualean, eta bazpare galdetu genion, pixuagatik edo arriskuri bat zegoen, eta... Beldurra zegoen gizona. Antzaden ez, baina, bueno, ondo. Hemen zera, bikini operazio eta guzti egin dugu, kasik eta. Orduan, errepikatzeko moduan ez. Hombre, errepikatuko genuke, baina... Gonbidatzen gaituzte, goizeko 9:00 amaiketara ez dakit, zabalik izango den inon horrelako barrakarik eta... Bueno, ni barraka gorrotu dut, tioi bozarean ez ni, sentitzen dut, ni tioi bak. Eta gonbidatuko bali gute, ni animatuko nintzateke. Zergatik ez? Zaizue, gonbidatzen bali gute? Bueno, pasagabe, hori bai. Aukera izango duzu behintzat, herri askotako festetako tio bibo edo barraka edo dena delakoa ezagutzeko. Ze ibiliko zarete batetik bestera. Prest daudete? Entrenatzen aritu zarete? Bueno, entrenamendu askorik ez dugu behar. Urte guztuen entrenatzen dugu, Ikerrek batez ere... Nahiko sasoian daude bai. Bai. Gaza ere mesela, bera gehiago ni baino. Bera San Juanetan, koarrelian eguna zukutu zuen. Bueno, bai, bastante, bai. Nik herriko festetan txintxo ibili naiz oso. Nik beranduago izan ditut herriko festak, oso txintxo ibili naiz. Bai, hemen mundu guztia dio txintxo ibili dela. Ikusi besterik ez dago, goizeko ekitaldietako bideoak grabatu ditut. Hori uste dut, nahiko adierazle ona badela. Horre, zalantza sortzen zaiguna Iker da, goizeko bideo edo ekitaldi horietara, iritsi zaren lo egin gabe. Lo egin da, noski. Bestela EHZ-etara joango nintzateke. Ezpanuke HDN hartuko herriko festetan EHZ-etara joango nintzateke, eta herrian geratzen naiz. Ikerrek ez du entrenamendu askori behar. Mingaina urte osoan entrenaduta du, eta... Bai. Aizue, galdera badaukat, lehen urtean sombrilla izan zen pixkat elementu zentrala eta kostala-kostari nolabaiteko zilegitasun morala ematen ziona. Aurten, zein elementuk emango dio zilegitasuna, non dago erreferentziazko objektu hori? Bueno, batetik rollapa jarriko dugula, irratiko rollapa jarriko dugula, eta bestetik badugula maskota daukagu. Panpin bat. Hor, lasarten izan ginen barraketan, eta kasualidadez, hor globoetan badakizu egoten direla tiropitxoietan. Dardo jaurtiketa. Bai, eta irutik iru puskatu, eta foka bat lortu denuen. Hori da, foka panpin bat daukagu, txuria, Jon Garatek umetatik zuen ametsa bete zuen. Bai, foka ikusi nuen, eta zanen manik hori nahi nuen txikitatik, eta foka txuri bat, eta horrekin joango gara, toki guztietara. Bai, esan behar dugu bide batez, hor probatu genuela oso erreza iruditu zitzegula sari eskuratzea. Bai, esan bai. Beraz, Josune Arakiztaini hemendik deialdi bat, munduko txapelketara joan behar zuen honetan dardoak jaurtitzera, herriko barraketan sakeoak egin ditzala. Esan nahi dut, joaten den, kontzertu duen herri bakoitzako dardo postura joaten baldin bada, sari potoloekin itzuli daitekela etxera. Ondo da. Aizue, nik beste zalantza badaukat. Nik badakit Jon Garatek
bueno, hemen, uzaia badator eta goizetan kostarako izango dugu, arratsaldetan Frantziako turaren kontakizunen eriko gara, Garatek gurekin etaparen bat egingo du, akasik ere Gurrutxagak ere bai, edo behintzat txatean eta WhatsAppean balin badere presente egongo da kontakizunean, nire zalantza da, justizia poetikogatik bada ere, eutziko diguten momenturen batean kostara hurbiltzen. Noski bai, Etorri alegiara. Nahi baduzue, alegian izango gara, bai? Julen gombia dauta dago, zuere bai, Hilaren 15ean, alegian. Nik galdera badaukat, eta zuatzan egin behar dezuenerako gonbidatuta gaude, edo hori ja... Hori ez dakit. Lortzen baldin baduzu zuek ere deitu eta barkuan igarotzerik, nik ez dut zalantzarik, torri. Nik ez daukat, ez dizuet ezetik esango. Zue onda zaude, zuatzan? Ni onda nago zuatzan, bai. Ba begira, iraia etorriko da egun hartan estrenatuko da, eta batez ere bere egona delako, eta gu ez. Eta hortaz gida lanak egin beharko ditu, gu gidatzerik posible bada. Laguntza behar dezu. Saioa barkutik egingo duzu edo irrati bertatik? Barkutik hasiko da. Tartetxo bat bai, gero ja. Claro, barko zigaro behar da, goizeko 8etan egon behar dugu ontziralekua. Puazen? Gu Piraguan joango gara. Hau da, uzeren? Nik hori proposatu nik herria. Guri ginen esaten. Eta orain Etxean Piraguak eraman beharko ditugu, bakoitza badaukagu Piragua bana. Eta esaten, Piraguistarena. Hau da, 18an? 18, ostirala. Io, apuntatu. Bai, listo. Etortze baldin bazarete ongi etorriak, Bueno, no ikusi nahi dut, gero Titaniken kontakizun egingo dugu, akaso. Bai, gertatzen bada. Hori bai, ze fase ikusiko dugu. Titanic pelikulare ze fase gertatzen den. Edo orkestra jotzen. Ikusiko dugu ze fase, baina zerbait kontatuko dugu noski. Sanakoa bai, etorrenea baldin baduzu egunen batean, ez dago. Goizean Eta mundu guztiari, hori. Gu izango gara, abisatuko dugu. Eta esango dugu. Saioa goizeko 9:00 11:00 izango da. Ondo goizetik, beraz goiz esnatuta. Hemendik txatean diote, buah, de locos. Ni zuazan egonek kitan, ua. Oso plan politi izango da. Bueno, bestela, gure estudiotik gertu ere, uste dut Bilabonan ere arituko zaretela. Bai, Bilabonan, Santio Bezperan. Tolosatik gertu, hori, Bilabona, Alegia, eta, bueno, Donostia ere gertu dago. Buruz, ordena ea ondo esaten dudan. Hasiko dugu, Lesakan, 7an, 8an, Gernikan, 9an, Baionan, 10ean, Bilbon, 11an, hemen estudiotik arituko da Jon Garate, bere saltxeetan, bere festa berezia. Bere festa egingo ditu. 14 Iruñea, 15 Alegia, 16 Markina, Carmengo eguna, Barrukaldetik egingo dugu Alegia, Markinatik egingo dugu. 17 Donostia, 18 Zuatza, 21 Errenterian, Orereta, 22 Bermeon, Madalena eguna, 23 Mutriku, 24 Bilabona eta 25 Lakuntza Tortxurroketik. Wow. Oso ondo Iker, ja memoriaren gatik ere, ja, merezi dugu txaloa, denak oroitzagatik. Jo, nahi Zuatzakoakin ja... Gogoa pizu zaizkizu. Gogoa pizu zaite, Aizuek, gauza gehiago jangin ditu irratsaioaren inguruan. Jendeak parte hartzeko bidea izango du, sekzio konkretuak izango dira, lehiaketarik, jolasik, konta iguztu, pixkate nolako izango den egitura. Bueno, saioan... Lehiaketa badago. Bai, lehiaketa badago. Zer izango da? Sorpresa. Sorpresa. Horre badak izan esan nahi duen, ez da? Sorpresa. Bai, ulertu dugu. Sorpresa izango da. Saria badugu, Bai, zer izango den ez dugu zehaztuko. Saria bai. Bueno, esan nahi duzu. Saria bai. Samar argazki dendak aurten ere 4 argazki kamera bikain oparituko ditu, bai? Ikusi ditut eta 300 eurotik gora balio dutela esan dezaket. Hortaz, ez da makala. Eta gero zelai talasoterapiak, zirkuitu termal bat ere bi pertsonentzako emango du. 25 gradutara, ur propietate berezidunak, itxasoko ura. Pentsa. Beste giro bat bizitzeko, eta Zumaiara gerturatzeko modua. Zumaian iaz izan ginen, gauza pila bat egoten dira Zumaian udan, eta nik uste dut, Zumaia bisitatzeko aitzaki moduan ere, ongetorre daiteke da. Horretarako etxetik parte hartzeko aukera emango dugu. Horretarako adi egon, 9:00 11:00, hor botako ditugu gure lehiaketatxoak, eta adi egon, bidaldu mezuak, audioak, nahi duzuena, parte hartu, eta
momentuan bertatik bertan. bertara etortzen denak, akaso, sari gehigarri bat ere eskura dezake, Akaso. hor gabiltza, lortu nahian, badakigu badirela gauzatxo batzuk, preziatu xamarra direnak, iazko paipaieren bat edo beste uste dut badudala oraindik gordeta, eta, gerturatzen denari saiatuko gara besterik ez bada gure eskerrona adierazten. Eta noski, lehiak eta parte hartzeko aukera eman, eta sarirako zozketarako ere bide emango diogu. Hori da, eta bestela ere, gonbidatu hainbat, herriko alkateak edo konparsaren bateko kide bat, eta gonbidatu pila bat, pixka bat herriko giroa ezagutzeko, beraia konta ezaten, beraien ahotik nola bizi duten festa, eta... Sartuko gara okindegietara, sartuko gara kafetegietara... Okindegietara sartuko zarete napolitanak lapurtzera. Hori iaz egiten genuen lapurtu gabe. Hori hemen alboan dudan horrek seguro egingo duela. Gozaldu, bai. Lapurtu gabe... Nik gozaltzea maite dut. Hori da. Begira, maite dut esan dizuet. Ze polita. Bikote astelenan abiatuko duzue, uztailaren 7an, baina, entzulei esan behar diegu, hori baino lehenago, larun batean turra abiatuko dela, eta hori xerita dauden kostako bikideek, Garatek eta Gurutxagak, eta nik neuk badugula apostu bat esku artean, dik zalantza badaukat, Iker. Iabete hona da uztaila zarbua jateko? Ez dakit, ez dut uste, berez, neguko arrainak direla esango nuke guztiak. Arraina berez, neguan, olako arrainak, parrilan jaten diren arraiak, hobeak direla, neguan orokorrean, egaluzea salbu, egaluzea orduan etortzen delako. Hori. Dena dela moda, baina zarboa den garaia dela ere goxo dago. Goxoa dago. Enek esango dizuan gauza bakarra da. Instagramen zure intentzio guztiak erakutsi dituzula, eta horrek ez duela balio. Esan dut. 2025ko turreko galdera eta zalantzak badituzue, eta ez dago munduko txapeldun eta turreko irabazle irudian, baizik eta zure ustez irabazle izango dena jarri hartzen nuen? Badakizu zer, Goiuri Ezeiz Arandiaren esku geratu zela hori, nik publikazioa egin da ikusi nuen, baina pentsa, bada seinale bat akaso, bada seinale bat akaso. Sartu da bila zure ekipoan? Nahi aluzu apostu egin bi hauen kontra? Ez, eske... Zu Pogatxarren zalea zarere? Ni uste dut Pogatxarrek iraziko duela. Orduan apostuan sartzaitezke eurekin. Baina beraiek ere ala uste dut, ez? Bai, lasai, 3 zarbo jango dionik. Togataratorik. Apostua zehaztuta dago? Esan genuen, guk berari otordu bana, berak guri otordu bat. Ados. Hori da. Nik zue bioi gombidatuko zaituztet, eta zuek niri bi bider, eta listo. Ados. Zarboa... Edo zer, bai, edo zer. Zarboa, edo dena delak, bai. Hori ja... Zarboa bisiua, horre ezkara gora beretan ibiliko, baina buelta horretan, eta gustore ibiliko gara. Kontua da, hemen galdetzen dute txatean, baina zein apostua da, nork turra irabaziko duen. Hori da. Pena da, ez daukagula, eta gero gauzat esango dizuet, ez, barkatu entzuliok, eurek diote, Pogatxarrek irabaziko duela. Nire apostua, binego da. Egia esan, azken finean dena da, trampa bat, zarbua jatera joateko elkar. Beraz, ez binego eta ez Pogatxarrek irabazten ez badute, egingo duguna da, berdin joan eta norberak bere ordainduko du, eta listo. Eta gero horrelako batean ibili. Eta gero horrelako batean ibili. Festaz festa, kosta la kosta, igel eroan ibili beharko dugu, haze argazkia, Hau da, egia esan, ahazte zine horietak. Eta pena, ez dela ikusten ondo nire alkondara hor, baina. Baina, ezagutzen zaituenak badaki zu orokorrean oso alkandora dotore zalea zarela, beraz, uste dut ulertzen jakingo duela, badagoela hor apostu estetiko sendo bat. Bai, eta bide batez, pentsa, ni tropelako kiniela egin da dut, eta bada, Mateo Jorgensen hortxe daukadala. Zertarako? Binego gutxe egiten badu. Oso fiat ikusten zaitut, Ja, eta gainera, Jorgensen hartu duzu, baino ez Almeida. Bai, biak hartu ditut. Nire ustez lehendabiziko lauak izango direlako. Izan liteke. Ikerre kontuak. Ni ez nago ados. Bueno, esan da bezala, bi arabiatuko da turra, eta bi hauek ere gurekin izango ditugunen batzutan, beraz, kontatuko dizkigute euren analisi, aurrikuspen eta bestelakoak, turrak lehenengo egunetan pistaren bat emango du, baina zarbuan nork ordainduko duen jakiteko uste dut gehiago itxaron beharko dugula, eta hobe gehiago itxaron behar badugu, ze hori bai ezkenuke nahi eroriko baten ondorioz, batek edo besteak irabaztea. Honenak irabaztea nahi dugu.
Hori da, eta honenak irabazita, ikuskizuna ziur gurekin izango dugula. Jon Garate, Iker Gurrutxaga, animo astelenetik aurrera kosta horretan, goizetik entzungo zaituztegu hemen naiz irratiaren uinetan, giro paregabean, festa giroan, eta napolitana ahoan duzuela balin bada ere, gustura entzungo zaituztegu. Sondo. Eskerrik asko esan dakoa. Zuatzan hori txarango zaituzte uretatik iristen, Tolosako errekan gora bezala. Bai. Igual, inalambriko bat eramango dugu, eta pirauatik kontatuko izuegu zerbait. Sondo, nahi duzuena. Mila esker, Udon. Zaindu bikote hori. Agurtu ditugu Jon Garate eta Iker Gurrutxaga, eta gurekin duguna Eire Maia Manterola. Tak. Iritsi zara, justu agurrerako, Bai. Gaina, min, aparkaliko bat dukideu parian, aupatua izan da. Aizu, ondo zaindu zaituzte Zeberio eta Maieranak? Bai, etxako modukoa dira, Etxako modukoa dira. Eire Maia Manterola, azken 2 minutuak ditugu, beraz denboraldi agurtzeko, hortxe tamainan, udan kontzertutxoa dozkazue, lasai xamara iretarrak, zen martxa? Oso lasai. Hola behar du. Dakau kontzertu bakarra. Dala, Bilboko aste nagusian, Euskal Gunian, eta hori izango bakarra. Eta posik nao, oso lasai nao, nik ustetola izan bertzule, eta oso uda lasaia. Ze lasaia, ze polita, eta gozatu behar bezala udara. Bueno, lasaia, baina gozak iten, musika berria iten, eta horrela. Sortzen ibiliko zara. Goiurez izarandia, zuk udara ere gozatu, naiz eta turreko etapetan zehar hemendik ibiliko zaren batzutan bueltaka, eta igual mikrofonora hurbilduko zaitugu, zure ikuspegi bereziago hori eukitze aldera. Ikuspegi bereziagoa. Bai. Esan nahi duzu horrekin. Kaso zuri atentzio ematen dizuela, guri atentzio ematen ez diguten gauzek, eta hori polita dela. Noski, niri errepide bazterreko ermita, eta kontu horietan asko zabeto. Bai, edo kartelak, aitatxo amatxo, maite zaituztet horrelakoak errepide ertzetan, eta... Publizitatea, bai. Nik ere aizun ere aletxoa jarri dezakete. Noski, zalantzarik ez daukat, zuk ukitzen duzun oro, urre, bihurtzeko aukera daukazuta. Ukitzen duzun oro. Hortxe zegoen txistiago juri, egin da zegoen, lasi. Entzuleok, bagoaz bi hartik aurrera arratsaldeko 4etatik 6etara, etapa garrantzitsuenetan 3etatik 6etara. Hemen txizango gara, Frantziako turra kontatzeko Julen Goikoetxa eta biok, tartean kolaboratzaile talde ikaragarria, emakumezkoen giroari ere begira egongo gara, ondoren gizonezkoen turra maitzen denan emakumezkoen turrare kontatzen ariko gara, gurekin izango ditugu Gorka Izagirre, Xabier Mikel Lazparren, Gorka Sorarrain, Unai Zubeldia, eta beste hainbat ziklista profesional, txirrindularioak, kolaboratzaileak, medikuak, psikologoak, denetarik datozen iaia 30 egunetan kontatzeko izango ditugunak. Bagoaz irailean bueltan izango gara, meni energia guztiarekin iaia maila botatzeko moduan nago, baina zer den urtea horrela energiaz amaitzea. Besarkada handi bat entzuleok sandakoa, uinetan jarraituko du elkarren berri izaten, baina bigarren kafeak atxeden garaia du, eirek bezala xe, udara lasaia daukagu. Muxo ondiak denontzat eta laizer arte. Keep calm and bigarren kafea.